Arroigarren hamarkadan, zer bizi izan gendun, ba, nire ikuspegitik arlo politikoan, ba, gailurra eta maiera. Gailurra eta maiera. Eta, hiru ideia botako ditut gero ez tabaidarako, ze, bueno, hamar minutu esan dituzu eta nuke nahi ere gehiagik luzatzerik. Hiru gai bakarrik epatuko ditut ez tabaidarako. Azken 40 urte hauetan, bizi izan dugunan nire ikuspegitik izan da demokratizazio prozesu bat. Eta horren inguruan, espropiazio prozesu bat gertatzen ari. Eta hori izan da bizi izan duguna, demokratizazio prozesu bat. Kanpoan zeuden demandak, reivindikazioak, nahia, gogoak, pixkanaka, sistemak barneratu egin ditu. Eta hori demokratizazio prozesu bat izan da. Horrek izango ditu noski, bueno, alde gogorragoak eta alde lasaiagoak. Demokratizazio prozesuak ez dira ioiz erabat lasaiak. Beti dira konfliktiboak. Eta askotan bortitzak dira. Eskubideak eta askatasunak ez dira musutruk lortzen. Horregatik, demokratizazio prozesu bezala ulertzea marka da hori, eta azken 40 urteak ikusten oso importantea. Eta motorra, demokratizazio horren motorra izan dela Euskal Herriko gizartea. Transizioan eta frankismoaren amaieran pizten dan borbor sozial bat, iaia norabiderik ez daukana, oza, lehartzear dagoena, eta hori izan da motorra. Horregatik, nik uste hori berjasotzea edo aztuta balin badago ez aztea oso importantea dela. Bigarren gaia honekin lotuta, demokratizazio prozesu hortan, nire ikuspegitik instituzionalizazio prozesu bikoitza izan da, bizi izan duguna laurogei garrena markadan. Bi urratxetan nola baita izan da. Alde batetik borbor soziala zegoen izugarria, eta erdian ezkera bertzalea zegoen hanka bator eta beste hanka erakundetan. Eta ezkera bertzaleak hartu egin du gizartean zegoen borborra, borbor autonomo alternatiboa, gauza guztiak apurtzeko eta aldatzeko, eraldatzeko, iaia ikuspegi insurrezional batetik burutzeko zegoena, eta lehenengo instituzionalizazio urratsa ezkera bertzaleak berak egin du. Eta bigarrena izan da ezkera bertzaleak erakundetze, erabateko erakundetzera egin duen bigarren urra. Ez gara igual enteratu, baina gatazka benetan laroi garrena markada amaitu zen. Denbora behar izan dugu konturatzeko, laroi garrana markadan amaitu zala gatazka. Horrek izan ditu gero noski bestelako urrats batzuk, bestelako planteamendu batzuk, baina gatazka bezala, bide insurrekzional bezala, laroi garrana markadeakin batera amaitu zan. Dik, bueno, landuta daukatelako gaia, niretzako klabeak dira 1982, 1982. 1982an, Iberduerok edabak izuen, etzula aurrera egingo Lemoizko zentral nuklearrarekin. 1982an, lurraldearekin adostuta, Gipuzkoako diputazioak aldatu egin zuen autobiaren ibilbidea, eta horrekin amaitu zen Leitzarango gatazka larri eta gogorra. Bi gatazka horien amaiera horrek erakusten du, laurogei garrena markada nola agortu zen, nola hasi zen, bide insurrekzional batean oraindik ere aukera zegoenean gelditzeko, apurtzeko, ez dago ez eta ez, eta ez dut egingo eta lortzen da ez egitea, eta ziklo horren amaieran, ekologismoarekin zerikusia duen beste gai batean, eredua justo kontrakoa da, negoziazio eredua da. Oin da, zein da gaia nola adostuko ditugun barneratzeko baldintzak. Barneratzeko baldintzak dira, bueno, aldatu dezagun zeo zer bide autonomikoa eta sartuko gara, edo, bueno, aldatu dezagun zeo zer autobidearen trazado hori eta sartuko gara. Eta eredu aldaketa horrek erakusten du, 80. hamarkadan bizi izan duguna. Azken finean zer izan da, negoziazio batean, prezioaren inguruko eztabaida eta adostasun eza. Baina ereduak ez dauka zer ikusi 80. hamarkadarekin. 80. hamarkadan zer pasatzen da alde batetik? Okupazio kopuruen aldetik salto handi bat ematen dela, okupazio asko egiten dira bai herri eta bai hiritan, herri askotan egon ziren okupazioak, eta bestetik, beste salto kualitatiboa izan zen, okupazio antolatuari bultzada handia eman zitzaiola. Hor sortu ziren gazte asanbladak alde batetik, Donostialdean adibidez sortu zen etxe bizitzen okupazio mugimendu antolatua, eta bar. Eta kaso honetan ezkutuan egin beharrean, ezaugarrietako bat zen publizitate bat zitzaiola. Osea, gaztetxe bat edo etxe okupatu bat egiten, osea, okupatzen zen bezain laster, pankartak eta muralak zintzilik agertzen ziren, ez, berehala. Hori izan ezaugarrietako bat. Okupazio mugimenduan, antxe gelden baita ere feministak, eta itzengo feminismoa, baina pixka bat mugimendu okupazioarekin uztartuz, ez? Bi gauza, aipatuko ditut, alde batetik, Donostialdeko okupazio mugimenduan
sortu zen lehenengo neska okupatutako etxea, Matxarda, Oreretan, zakin 88 edo 89an izan zen, hainbat urtetan iraun zuen naiz, eta etxe zaldatu. Bi desalojo sufritu zituzten, baina kolektiboa mantendu zen, naiz eta etxe zaldatuz, gero Oiartzunera joan ziren. Eta Bilbozarreko gaztetxean horregon zen talde feminista bat oso aktiboa izan zana. Guk bagenituen gure aldarrikapenak noski, eta, bueno, hietako batzu ziren, ba, espazio propioak garatzeko beharra. Hori, pixka bat, zaila zen ikustea, guk talde mistoetan batzutan zaila zen ikustea, baina, bueno, ba, pixka bat, egunerokotasunean landu beharreko goza ziren, ez? Gero, borroka mistoetan, ba, jarrera sexistak kritikatzen genituen, baita ere musika taldekin sartzen ginen, beraien letrak eta pixka bat sufria dezten genituen apur batean. Gero asambleatan ematen ziren jarrerak, ba, lidergo motak, hitzen balio ezberdinak, bueno, hor ginen beti, zirikatzen eta bueno, pixka bat gauzak aurrera ateran nahiean. Bueno, aipatu nahi ditut zera batzuk, ez data batzuk nik ustez ba, mugimendu feministarentzat eta jende guztiarentzat oso importanteak zirenak. Bata da, 1979an izan zela antizorgailuen legalizazioa. 1979 arte, osea, ia 80. Urtean ginen antizorgailuak ia legalak izan zirenean. Urte berean, 1979an, hasi zen Basaurin 11 emakumeen kontrako paiketa abortatzeagatik. Eta 82an izan zen sententzia absolutoria. Oso momentu importantea. Eta 85an azkena izan zen abortuaren kasu batzuetan despenalizazioa. Gure gurasuek seme alaba asko izan zituzten horiek ez ziralako, eta oso kristauak ziralako, gure etxetan jende asko zegoen, jende larregi, anai asko, eta garai hartan zegoen azan, 21 urte daukasunean, tokatzen jatzu bata. Soldauzka, eta gero etxetik alde egitea, topaizu leku bat, baina etxean ez dago lekurik. Gaur gertatzen ez da bezala, dinoen. Eta hori nik uste dut oso faktori importantea izan zala. Gazte asko ginen, abando natuak, esango nuke, bai, leku askotatik. 1975 edo zabaldu zen lehenengo taskarrok Gasteizen. Zapateria kalean, ez, kale, txikita kaleanan, el portalonen onduan, zabaldu zen, taska bat, nun jabiak, bafle handi bi ipini zituen, oso handiak, ez dakiz zen, diska mordo bat, rock diska mordo bat, eta atoa pastilla. Eta kale hartan, nun garai hartan, modan edo egiten zana, zan kuadriatan kantatzen joan, Blancasko bo paloma, solako kantulak eta dente santurtia Bilbao, da horre kantatzen ziren leku horietan, ba volumenaren bitartez kuadria horiek usatu, ziren, kanpora, joan ziren kantari horiek eta nortzu sartu ziren, gazteak. Hora ziren biltzen. Fenomeno hori handitu zen eta 3-4 urteren epean zapateriak kaleak, kale osoan, zegoen horrelako tabernaz betea. Txikitero klasikoak praktikamente desagertu ziren eta bertan elkartu ginen, ba hori, etxeti botatzen gintuztenak eta antxe, eta ganera, hartu ziren kameioak, oraindik ez ditugunak aipatu, eta, bueno, ba, zensurarekin, eta, bueno, agertu zan jatxisa, agertu ziren droga asko, gero bere eragina kalkula ezin edala, nik uste dut. Geroko musika arlotan, eta bertan bildu ginen, eta ni Gasteizko kasua zarinaz, eta nik uste dut izan zala garai hartan, segurazki importantena Bilboko mugimendua baino askozaz senduagoa, bueno, sendua, igual handiagoa ez, baina bai originalagoa.